Kaixo, Storify ikusiko dugu zertan oinarritzen den. Aplikazio hau izango litzateke ipuinak, gidoiak edo gertakizunak idatzi ahal izateko, eta zuk idazten duzuna gainontzekoek ikusi ahal izateko sarean jarrita egongo litzatekelako. Horretarako, aurrena eta behin hemen direktorioko barra honetan idatziko genuke storify.com, hor jarrita daukagun bezala, eta erabiltzaileak ez baldin bagara aurrena eta behin sign up egin beharko dugu. Hau da, gure sartzeko aukera eman beharko genioke. Ematen digu Facebooketik edo Twitterretik egiteko. Guk hauek alde batera utzi, eta egingo dugu, erabiltzailearen izen bat sortu, e-maileko kontu ere eskatzen digu, eta pasahitza. Kasu honetan, hau ez dugu egingo, dagoeneko ja sortuta daukagulako eta erabiltzaileak garelako. Orduan, hemen goikaldean eskubitara dagoen login hau sakatuko genuke, eta gure erabiltzailearen izena jarriko dugu. Alde batetik, eta pasahitza jartzen duen hortan, dagokigun pasahitza. Eta ondoren, login sakatu. Behin horrela, storify.comen sartuko garelako. Guk lehendikan, sortuta dakagu ipuin bat, ipuin baten hasiera, beto esan da, engantzekoek idazteko aukera ematen zulako. Orduan, hemen ikusi duzu bezala, erabiltzaileak kipuli da hor sakatu dut, eta hona gatoz, kipulik orain artean daukan sortutako Storifyko ipuinak izango litzateke, eta hemen dago bat. Sakatzen dugu, eta hor ikusten dugu, idatzita dakaguna zer den, zein ipuin den, edo zer gertakari den, edo zer gidoi den. Kasu honetan labur-labur dago egin da. Orain berri bat sortzeko, hemen goian, eskubiko aldean urdinez data hortan sakatuko genuke, create story, eta hemen eskarraldean lauki bat dator. Hor izenburu bat jarriko genuke, hilabetaren izenburua, maiatza adibidez. Bekaldian beste laukitxo bat dator, eta hor idazten hasiko genuke, kasu honetan ipuin bat idazteragoa zenez, zenbeinekin hasi gaitezke, eta bar, adibide bezala ustagatik. Gero, beti jarri genezake, hauen genian datozen, beltzez, edo azpimarkatuta, edo kursiban jartzeko aukera ematen digu beti ere. Eta eskubiko aldean, pantailaren eskubiko aldean, ikusten duzuen bezala hemen ikono ezberdin batzuk datoz, Facebookekoa, YouTubekoa, Googlekoa, adibidez, Googlekoa zabalduko dugu. Eta hemen azpikaldean dator, laukitxo bat, adibidez, hiztegia jarriko dugu. Hartara, Googleen dauden hiztegi guztiak aurkituko ditu, guk aurreneko aukeratuko dugu, egin genezakena da, xaguarekin arrastratu gure ipuinaren azpikaldera. Hortara, eskura izan genezakelako hiztegi hori ere bai. Nahiko baldin bagenu histori horri bideoklip bat erantxe adibidez, edo musikaren bat edo, baita ere, posible izango genuke, YouTuberen bitartez, bilaketa bat eginda. Doren, gorde egin beharko genuke, eta hortarako hemen Save Now jartzen duen honetan egin beharko genuke, eta gero, modu publikoan jarri baita ere. Hemen dikan irtetzeko, lehen loginekin egin dugun bezala, kasu honetan, logout egin ez egingo genuke. Eta hau izango litzateke, sortu dugun ipuina, gertakaria edo gidoia. Hau gero gure blogean eranzteko, beti bezala, aurreko guztietan egin izan dugun bezala, egingo genuke elbidea hartu, eta jongo gineteke, beti bezala, gure blogeko diseinora, diseinotikan berriro diseino sakatuko genuke, eta adibidez gadget berri bat sortu, eta gadget hortan jarriko dugu ipuina edo nahi dugun izenburua jarri, eta hortxe erantziko genuke. Nik neuk hementxe daukat jarrita, lehen ikusi dugun sortutako ipuina, kasu honetan irudi batekin erlazionatuta. Hementxe eskubiko aldean ikusten duzuen bazen honetan, irudi honetan klikatu, eta Storifyko ipuinera garamatza. Edo nork ikusteko moduan.